non mi zizia zu, Donostia? Jo, nahi zizia zu. Zertzeak, Donostia erra? Ni, moiz, kuz, jai. Abai? Ba, eta Donostia, berzizia. Ah, hoi ez neki, eh? Ba. Rusoak, zera ordu? Ba, ba. Ba? Ula, ba! Ba, ja. Eta gaitzuketa bat daukagu, eh? Hoi ematen du? Eta zegoen, buah! Txetiko beha, beha, postre. Nahundu behitzen. Bala. Gaixo, ekai! Gaixo. Zatez, oi hartzungua? Oi hartzungua. Minioan bizinaiz Donostian. Azkeneko amar urtetan edo... Amar, ez gehiago. Amala urtetan. Ja, Donostian bizinezela. Bueno, zegitzea zu aktobea dantzaia komeogea zua. Nola, definituko zenuko zugegua. Jo, ba, segun garaia. Gaur egun, nik uste nahizela... Dantzaria eta dantzairakazlea, batez ere, bai hori. Horrekin nago gustoa, horrekin nago lanean, eta gaur egun hori naiz. Biharko batean ez dakit zeizan hori naiz. Dantza, klaseak ematen dituzu, eh? Hoi da, bai. Emate ditut hemen Donostiko Zuhaizti Eskola Damanteon eta gero aurten hasi naiz baita ere Donostiko Musika Eskola, Musika eta Dantza Eskolan. Klase batzuk ematen. Eta beti egiten galdera denia, eh? Osea, bakaru, ora, bakoitzaren ikuspuntua desiberdina da. Ze desiberdintasunago nubeak dantzatzea edo irakastea. Puh, ba, desberdintasun handia. Handia, eh? Ba, ez dakit. Ez diatik nik zelako galdera ekin. A ber, dantza erakustezunean, ba, jutentzea pausuak erakustea. Ba, pausua horrela da, bai hanka, eskua, burua, azken fina, pautak emate dituzu, dantza ikasteko. Gero, zu dantza idezunean, ez zera mugatzen bakarrikan pausuetan. Dantza egiterakoan, ba, zure korputz barruan sortzen diren sentimentuekin, dantza egite, ez du, orduan, desberdintasun, no, asko, asko dago. Ez daka, gauza batek, besteak ikustia ematen du baiet, baina, baina ez. Txikitatik, dantza zezu, edo, txikitatik daukazu, zena hori. Ba, nik uste txikitatik aninork niri ez zer esan gabe, dantzan inguruan aita izan nion. Ba, lau bost urtekin, dantza egin nahi nula, eta gara arte. Zer da zuretzako dantza egitea? Zer den eretzako dantza egitea? Jo, ba... Da, ba, azakit. Gauza bakarra, bost urtekin hasi, eta geratu ez nahi zena. Ba, pentsa. Hogeita maika urte nago dantzatzen. Zer da, ba, praktikamente nire bizitza, dantza. Hogeita maika urte dago naiz, hogeita masi urte azkat, ba, imaginatu, dantza zer den, niretzako. Nikotik ez dakai, ez... Ue, igualdeko unizien bagante, eh? Baina, ez dakaten zuna, aizten agosiko, gobeo behazilagen bat, egin duzula edo. Bai, hori baduela bosturte, hola Peter Ransorena txistularia. Bai. Donostiko txistulari bandako hortu zendaria da.
Eta esan zidan, ba, aste nagusian ateratzen ziala, ba, buru handiak eta giganteak, eta normalean ateratzen ziala, ba, desfilatzen besterik gabe. Eta nahi zutela, ba, koreografiatxo batzuk egin ez dantza oso komplikatua, ze giganteekin eta ezin da dantza oso egin, baina, bueno, orduan Peterre gabesti batzuk pasazizkian, eta ni ba, montatu nien koreografia batzuk, eta neko polita geratu zen. Hori ja duela bost urte hola izan. Eta egon bai, zuetzeko esperientzia ba, handetik, ba, zegoen bai, berria, guztiz berria, ez nuen ez pentsatuko, buru handi batzuk eta gigante batzuk, eta ingo nio dik. Egon bai, akutxoko lanak egin duzu. Ba, hori baita, ne? Boinkale. Hori da, ba. Ezen duzu. Zerbuntzen. Ba, boinkale noso esperientzio hona dukin, no? Ba, ja, kasik aztuta. Kasik aztuta ez, zego egin dituzu ez dela inoiz azte. Ba, ezin ez goatzen. 2000 eta zubak ez zeurtetan ez. Bebea eta beratzen. Bebea eta hango. Hori da. Guaiko ziren, hori. Ni goatzen naiz bi temporada egon nintzela, orduako ja Donostian bizten nintzen, hasi que ez duk esan dintzen, 2008-2008 dute bitarteko. Hola, eta inguratu zuzuten aktoreak profesional batzuk desainu nebi duke nintzen, berke lobio eta hau, eta badakazu Goinkalen anekdota bitire bat, zegoetik Goinkala esan dezakeko familia bat bezalakoa zen agajun ia eguneko goizeko ez dakizea horretaz eta badaukazu anekdota bitire. Jo, ba, anekdota, ba, asko, bain, ez duk jakingo bat esatea, baina zuk esan dezuna azken finean praktikamente egunero joaten ginen, goizean goiz, grabaketak, gero pas, aztian behin juten ginen Tolosara grabatzen. Ba. Ordu, aztian egun bat, egun osoa, egoten ginen Tolosan. Eta hor, ba, anekdotak, ba, igual, ontsi ekurritzen zai, ba, igual, aktore asko, ba, igual, genitun Tolosan bi ordu libre. Ba. Ba, ja makillatuta, horraztuta, jantzita, ensaiatuta, eta ba, bi ordu zai, ba, igual joten dinien, ba, etxeko erosketak egitean. Hala! Super berkatu da. Ba, bera, ze, entzenten nimen du. Ba, eta, gero, beste egun batzuetan, ba, ingotu naiz, ba, han, ba, ze gorola plantxa gigante, ba, revistako azkar plantxatzeko, eta aktore batzuk, ez dut esan honor, baina, ba, zai, zaiztegun bitartean grabatzeko, eramaten zugun bere etxeko arropa, han plantxatzeko. Oizu, ideia, hori, bai, bai. Ogoela, bueno, ez bat, probeitu, oa, eh? Oida, zai egon beharrean, ez errin gabe, bueno, gutxinez, ba, plantxatu. Eta, zerri bat zizu, tokatu zitean zizu, papela. Jo, ba, nire pertsonajea pixka bat oso desberdina izan zen, edo oso txintxoa, oso gaiztoa, oso sentimentala, ordu, asko ikasi, no? Gauza, bi urtetan egon zen denetik an, osea, que bai, positiboa ikasteko. Momentu horretak dantzen buruak zeuden, edo ez? Bai. Eta nola zen kompaginak eta hori? Ba, oso komplikatu da. Bai, Baina, Goinkaleko garaian Goinkalen, gaur egun anunko dagoen kompainian, aukera dantza kompainian nengoen, baita ere nengoen txirri indur eta txirri bitonekin, eta baita ere zerri txiko gatz eta mari bat utzik. Bai, hori dugu baitzen. Orduan, ba, imaginatu. Lau gauza diferente, pertsona bakar batek, ba, iritsi naiz egitea, egun bakar batean, grabaketa bat, pirritx porrotxe eta mari bototxen eman aldi bat, eta gero gauean aukeranekin. Egun batean, hiru gauza, ez nekit laian nintzen. Baina, bueno. Bueno, ailako gauzak ere tokatzen jaitzea. Bai. Kede bine eta txiripitonekin, zer buz?
Ondo, oso ongi. Ondo. Bai, horre, dantzari bezala ginen, ja, ez dakit. Zortzi urtez nire uste dengo nintzela, zazpi zortzi. Bai? Bai, lehenengo urte batzuk beti dantzari moduan, leo jez jantzita, naranjaz. Bai! Hori nire naiz. Bai! Bai, bueno, aspal, asira-asira-asirako ez naiz nire. Baina gero ja, gero sartu nintzenean, lau urte egon nintzen lehoi moduan, eta gero pasa ginen lehoietikan pertsonajetara eta nintzen medikua, berdez jantzita. Hori jan izan naiz beti. Ordu, zu, zera, grago, zu egin patera zuko zenu, zirkuteaka zirkute hori, duz? Nik, a ber, ezkin ez guatzen, trikitarka trikitro, izan ez guatzen. Gala, gala, egresago, ikonesto, eta boska, bos, zugekin, zeguk, baitanen, zeguk, bala, trikitarka trikitro. Ah, bale, egon duro nahi zarpa, egin ez guatzen izena. Baitanen, busu balde. Donostia bizi da gaina, hemen, hemen bizi da, hemen gertu da, ongi, nik ikustu dut arteka. Abai! Bai. Eta, egon bai, egon bozien Fernando Ruiz, ongi. Bai, Fernando Ruiz ekin egon ditzen. Zubeantza da, kapa. Abai! Nena altza da. Bueno, ondo, oi, oi hona da. Oida. Ikusi duzu bere kortoa, egin duena. Bai. Donostiko... Martxarekin. Ba, guai eta duelta, lagoai bilan duzida. Abai? Ba, eta. Ikusi nuen baita ere. Polita. Ba, esu polita. Eta, piritxetako baitake, hau ezagutu du nire kain. Abai? Ba, ni publikoa, iaen badan dira eskoena, eta zu gogok. Dantzatzen, okagiz badago egin zenitu pidatak eta eurien lagunak. Zegoz erodolatan pirritz eta pogotekin dantzatzen. Ba hor, ba zegoen, o badago zaitu da jarra izin duen horiekan inigo zegoen. Inigo utzi du. Ha, utzi du, bero ba. Bera Donostikoa da, eta berak ez dakit zergatik handik nola bukatu genuen niri esan zidan, aber, nahi nuen parte hartu, orduan, ba, probatxo bat egin genuen, kurrikuluna bialdu nien, eta, ba, hola, hasi nintzen, erdi kasualidadez, erdi, eta bi ikasturte hori ditzen, bat, zuk esan dituna piratak, eta irrien lagunak, ja, idoiarekin, esan deguna. Eta irrien lagunak, beti egiten zenuten edo egikak edo zu. Hemen aldiak? Ba. Normalean nik egiten ditu. Zu. Bai, nik ez zenunean, ba, asan dizut, ba. Txurin diren aukaleako edo goenkadu edo aukerak, inigo joaten zen bestea, hor du, txandaka egiten genuen. Piratak guztiak egin ditu betzela, errien lagunak pixka bat lasaiago egiten ditzen. Eta berako, bombatua guztiz. Aldakoa, zegoetan ez da benigia txirimiri eta txirimitu bezala. Hori da, bai. Da, egoa hilabete batean eta guztet bat. Hori da. Eta nola kompaginatu zenun. Ba, kalendaria hundi bat hartu eta hor. Horrela. Bai, pixkatu estresatzea izan zen, eh? Bai, eh? Ez nuke berez egingo, dena batera. Hobeto da, poliki-poliki. Eta, agriak, egun batean, bisaio. Bai, bai, bisaio. Bisaio leku berean, eta bisaio leku desberdinetan. Bai. Bai. Eta, ekaizgu, zuge irudiak agakartzen egon bea. Bai. Eta, tamonez, deiko, agria da. Gube, agitxiboa eta hori autaketa bat egin dugu bideo batean bilduz ikusi nahi. Bai, noski. Ikusi nahi. Ja, ba.
tiene. Ekaitz gogorrenetan gu euskal kiratan Oia gara festazan. Lucas, aita errugabea da. Justiziak erabaki du. Aitak zorte izan du. Mira, oraingoan libratera da, bai. Baina ikusiko duzu beste kontuetan harrapatzen badute. Zer esan nahi duzu? Mira, ireki begiak, eh, unai? Zuk segi aitatxo idealizatzen da ikusiko duzu ze hostiako hartzen duzu. Zuk zote dakizu. Aitak izan horratu bazela uste nuen. Eta bada, unai. Kakazarra. Hor egiten duenak izen badauka. Trafikante zikina. Ni ere ezako berean sartuko nazu. Ez. Zuk nahikoa duzu. Aitak utzutako fardelari eusten. Aitak zugatik dena eman du. Eta orain behar zaituenean beste aldera begiratzen duzu. Ota zuk zer, eh? Zure denbora luzea egon zinen bizitan joan gabe? Da mututa nago. Eta zu ez. Nola. Ez dakizu hori zer den ere. Oh, hitz egin du don perfektok, eh? Karrera bat ikasi duzulako listoa gazarela uste duzu? Bazuri ere ikasketak aitatxo korrendo izkizu, ez da aztu. Baina ni behintzat eskerronekoa naiz. Bueno, ekai, hau ikusi dugu zuga errepasa horitzik ba komentatu dugu nagekin eta nekazan behar dituz amortista bat zehala. Eskerrik asko. Gaur egungo. Eguneko kontasuna. Gaur egun? Ba, gaur egun, aber, duela urte batzuk sortu genuen elkarte bat. Asuri biltza izeneko kultur elkarte bat. Eta dedikatzen dira, ba, eskola ikastola desberdinetan, ba, aktibidadeak egiten, antolatzen, ematen, ba, dantzan, esan dugun bezala, gero antzerkia, arte eta sormen tailerra, kantu, abeltatza. Orduan, gaur egun, gaur egun horrekin gaude buru belarri pixka bat. Gero musika eskolan ere irakaslea naiz, aurten dantza irakaslea. Aukeran dantzari bezala jarraitzen dut. Orduan gaur egun, ba, hori da, ez gara aspertzen. Etzeak ez dutzen. Eta hori hona da. Bai, hona hona. Bueno, ekai, mila momentua oparitzea gaitik eta bizaneko inego guge jendeai goizua hori bat. Ba, eta hori. Agur! Agur!